Aupa entzule, aupa anesla ba, ongi etorri gure berria efemera. Kaixo xue, eta kaixo entzule, zu ere ongi etorri berria efemera, jakina. Ahotxa berreskuratu duzu ez da, ne? Bai, hemen dago. Deko goan dut, eta entzuleak igual ere bai. Aurreko saioan nola esan aski urratua ekarri zenuen. Bai, bueno. Eta hemen aritu ginen horrekin, bueno, jostetan pixkat, alakoak komentatzen, esanez, norbaitek aurkitu abaldin mazuen zure ahotxa mesez deizezala. Bai, zorionez itzuli da, ze, bueno, erraz galtzen dut ahotxa, baina zorionez berreskuratu ere nahiko laster, baina bai, buf, kostata, baina lortu nuen saioa grabatzea, baina egia esan ze lotxa gero entzutean, Lotxa nahiko ongi aterazen azkenean bukaeran, Bueno. Baina behitu. Ze ongi, lotxa aipatu duzula, ze dagoeneko aipatu duzu hitz magikoa, eta ez da premiazko izanen ba provokatzea, aipatu duzu lotxa. Bai, bueno, egia esan nahiko natural ateratzen zaita aipatzea, igual nahi baino gehiagotan dut buruan, ez dakit. Nahi baino gehiagotan lotxa bera. Bai, bai. Bueno, sufriera zen ez izun bitartean, bueno, baina bai, batzutan. Hori da, batzutan, en fin. Bueno, ba, bai, entzule, lotxaz aritu nahi dugu pixka-pixka batean, labur, baina irakurgai bat gomendatu nahi dugulako batez ere. Mm-hmm. Berrian, otsailaren 17an plazaratutako erreportaje bat da, zehazki, Mikel Elkoro Berezibar Belokik sinatua, eta izenburua hauxe, lotxa ere, patriarkala da. Eta, hane, elkarri aipatu genion artikulu hau, bai? Baina hitzartu genuen, batak besteari ez geniola esanen ze iritzi genuen, zer keman zigun atentzioa artikuluan, edo zer gustatu zitzaigun bereziki, hitzartu genuen podcasterako utziko genuela. Bai. Hau da, momentu ontarako. Hori da. Bueno, lehenbizi igual, ez da dinen karrezketa hau lauso egia izan, azaldu barko genuke labur-labur zertarren erreportaje hau. Bata bai. Ba, bueno, testuak azaltzen du batetik zer den lotxa, emozio gisara, zer eragiten duen, zer neurritan den ohikoa, nola eragiten duen identitateen eraikuntzan, eta gainera nabarmentzen du horretan guztian nola baldintzatzen duen patriarkatuak. Alegia, lotxa ere patriarkala dela, eta beraz, Elkoro Berezibarrek zehazten duenez, feminismoa dela lotxari aurre egiteko eskola. Bai, eta hemen Elkoro Berezibarri, bueno, iruzkintxo bat, ze ongi ala titulatzen duzula, ze horitzen ez, behin ere ipatu genuela, Mikel Elkoro Berezibar auzuretzatari da. Beste reportaje batean jarri zenuen algoritmoare matxista da, edo horlakoaren bat izan zen, baitu kasu honetan lotxare patriarkala da. Zuzen eta zorrotz. Eta zorrotz, eta ze ongi, eta ze ongi esplikatuak barrenekoak, Bitu ni, gauza asko keman diata atentzioa, eta bata igual deskriptiboetatik edo hasita, baina aipatzen da reportajean lotxa dela gizakion emozio nagusietako bat, pozaren eta serrearen pareko. Bai. Osa, que oso normala. Bai, nire ere data ditu zidan, baina bai, bat nator, nahiko presente dugula, segun erokoan. Nik ere bai, bakoitzak bere modura. Du, bai. Baina, bueno, bakoitzak bere modura, eta erreportajean nik hor dut azpimarratu da gane, Izara Andres abeslariak aipatzen du adibidez, berak noiz sentitzen duen alako lotxa, ez? Eta, bueno, adibide horietakoren batean ikusi dut nire burua islatuta, eta beste batzuetan ez, baina zuk. Ikusi duzu adibide horietan edo, bueno, adibideak hemen ditut, duintasuna galtzearekin, sentitzen dela lotxa, urtxe egitearekin, embarazu egitearekin, jendaurrearekin, ezakit, zuk. Bai, niri, bueno, arreta ditu zidan, hain justu, Izaro Andresek eraten zuela, lotxa sentitzen ez duen momentu bat dela hain zuzen agertokian dabilenean, ez, jendaurrean. Eta arreta ditu zidan, ze justo, ba, momentu hori ez, non esposizio guztia hor duen, hor sentitzen da eroso eta bere nahi duen guztia esateko gai eta bai, gustora. Hori ez dakit hori den lanketa batekin aduelako, seguraskin neurri batean izanen da horrela, beste baten izanen da, bueno, bere egiten ari delako, ez, abesten ari delako. Zuriz, eta, zentzu, bueno, buf, ba, niri, adibide hori eta, oza, ni, a ber, ez dakit, jendeak ze ustez benitaz, ze kauza batzutarako neko lotxagabea naiz, baina gehiago da, bat, badago jende bat adibidez, sekulako lotxa diona, ridikuluari, ez? Bai. Beste batzuk berriz neko garatua dugu hori, baina ridikuloa, ja, ongi esplikatuta. Nik lotxa maten dit gauzak gaizki egiteak adibidez, utxe egiteak, ez izan litzateke. Berriz, nik neuk, adibidez, erridikuluaren egiten balin badut, baina naita, payasoren egiteak ez dite maten lotxarik adibidez, ez nik uste diferentea dela, gehiago da, kritikari beldurra igual. Orduan, utxe egiteari eta horri lotxa. Nik horrekin igual lotuko nuke, bai, gehiago. Nik, pixkate,
lotxa patriarkala delako ideiaren inguruan pentsatzen ibili naiz, eta oso interesgarria iruditzen zait, ba, nola botere harreman batetik sortzen dela lotxa, ez, eta menpeko identitateak edo zapaldutako gorputza kontrolatzeko ere balio duela. Orduan, guztiz bat nator horrekin, edo bai ikusten dudala argi, baina gero hori nere buruari aplikatzen badiot, aitortu behar dut, kostatzen zaidala pixkat identifikatzea nire kasuan nondik datorren lotxa, ez? Sentitu harren, iruditzen zait hobeki aztertu beharko nukela, ez dakit esaten berez, nondik sortzen zaidan zehazki, edo zerk bultzatu da, baina aldi berean ikusten dut txiki-txikitatik generoarekin guztiz lotua dagoela. Mm. Adibidez, ba, gure gorputzak kasu askotan gure gorputzek lotxatu egiten gaituzte, txikitatik, baina are gehiago kanonaren barruan sartzen ez bagara, are gehiago, esan honek adibidez nera bezarotik aurrera, gure kasuan ja hileko dun gorputzak garelarik. Orduan ez dakite agian identifikatzen nire bizitzan momentu edo gauza konkretu batzuekin, baina bai ikusten duela lotura bat oso argia. Hmm. Bueno, eta harin ikuste aibatu duzuna, bueno, eta reportakean esaten da beti, lotxa harreman batean oinarritua dagoelako, ez? Nik uste horrek ere garrantzia duela, lotxa sentitzeko norbaitek, zerbaitek lotxara zaitu, ez? Eta nik uste hori batetik ongi dagoela ulertzeko, ba, izan daiteke nik uste lotxarazten zaituen hori izan daiteke persona bat, izan daiteke sistema bat, sistema oso bat, eta, bueno, kasu askotan horrela da, eta bestetik niri esaldi hori ikusteak laguntzen dit sinesten, edo bentsat erruak entzen, ez? Batzutan jende lotxatiak asko sufritzen du eta gaizki sentitzen da lotxatia delako, edo lotxa pasatzen duelako. Bai, jende horri igual nabarmendu beharko geniek edo geure buruei, ez, gogorarazi zerbaitek lotxarazten zaituela. Bai, kanpoko begiradak sortzen bai, duela, nola bat ez ere dela norberetik sortzen duela zerbait baizik eta. Bai, eta beste kontu bat aipatzearren, aipatzen zen lotxak baduela botere bat paralizatzailea. Ez? Bai. Eta hori, bueno, oso agerikoa lirudike, baina bueno, kaso nabarmendu behar da, ez da, ze lotxak egiten duena da galarazi gauza asko egitea. Eta uste dut Mari Luz Estebanek aipatzen zuela, erreportajean, ba, lotxaren bitartez ere, ba, jende bati, eragozten zaiola gauza asko egitea, ez? Eta bai. Orduan batzuk gelitzen direla atzerago, beste batzuk aurrerago, menpeko, ez? Nola ikatu duzu, menpeko, bai, bueno, bazterrekoagoa den jendea, edo zein arrazoi dela ere. Bai, zapaldutako edo menpeko subjektuak kontrolatzeko ere balio duela, ez? Kontrol tresna bezala ere bai. Lotxa, ez? Eta hori ere, ba, nik azimarratua nuen, ba, bai. Ala ere, horrekin batera, Mari Luz Esteban aipatu duzu, eta reportajean berak proposatzen zuen lotxari bueltean baten ahal zaiola. Hau da, lotxa ahalduntzeko tresna ere bihur daitekela. Ba, esan dugu nola lotxak balio duen zerbait gauzatan mugatzeko, gauza batzuk ez egitera bultzatzeko, baina soluzioak kasu batzuetan izan daitekela lotxagabe izaten saiatzea. Eta Mari Luz Estebanek hain zuzen dio erreportajean lotxa erabili daitekela erresistentziarako, aneren esan nahi aldatu daitekela eta bihur daitekela aldaketarako ikur, eta alderatzen du iran moduan erabili izan diren termino batzuekin gertatu denarekin. Nola adibidez, ba, boiera edo marika terminoen reapropiazio bat edo egon den, bantzeko zerbait aldarrikatzen du lotxarekin, dio norbere identitatea baieztatzeko eta nia ahalduntzeko modu bat izan daitekela. Eta bueno, gustatzen bai, zait. Bai, garaibatean ez, edo goera batzuetan irain modua erabiltze horrek igual bilatuko zuelako personari lotxaraztea, ez? Eta, bueno, kontrol tresna, ez? Edo, bueno, atzera botatzea personari, ez? Lotxaren lotxaz. Eta horren horri buelta ematea proposatzen du. Eta bai, da igual, igual ez denez deskubritu ez da reportazioan utziko dugu. Txin berriz esango dugu izen buru igual. Bale, entzule, lotxa ere patriarkala da, oso erraza, irakurrezazue. Hori da. Ba, bina hau esan da, irakurriko dugu agian Mari Luz Estebanen lotxatzearen artea poemaren partetxo bat, erreportajean ere bildua dagoena, gainen duzu, esue? Bai, horrela izten du Elkoro Berezibarrek erreportajea, eta alaxe itxiko dugu guk ere tartetxo hau, honela dio. Lotxa da begirada jausia, zirkuitu laburra. Lotxa da harreman batean etena. Jabetu arte lotxa dela antzezpena. Jabetu arte norberaren lotxak seinalatzen duela non dagoen diferentzia. Zein den sistemaren giltzadura, jabetu arte lotxa dela bestea lotxarazteko aukera paregabea. Berria FM. Berriako podcasten iza. Lopalea! Berria FM. Lotxak lotxa titular batzuk nabarmenduko ditugu orain, ezta? Bai,
eta berri txarrak eta onak, ezta? Bai, bueno, aspaldi ez dugu egoera ekartzen aurreko denboraldian jarri oinizun erronka hura. Okeroz banaiz, raiatzen ginen behintzat albiste on bat ekartzen saio bakoitzean. Bai, baina sobran dakizu edenek hori ez dela beti erreza. Alere, txin, badakit, ze badakite badakartzazula pare bat kontu horra puntatuta, titularrak hain zuzen ere, baina lehenago esan nahi nuke gauza bat, hau da, Berria FM-ren gidaritza gure gain hartu genuenetik egiten dugun 20. saioa. Espero dut ongi kontatuko nuela, bai, 20. saioa da, eta hori ere bada titularra, eh? Oli, ia da sintonia. Gure sintonia ere 20. ezagutu dugu orduan, ez? Hori da, bai, 20. Ba, gogora ekarriko dugu Mauriziak ez dau inoril taldeak egin zuela eta asko gustatzen zaigula. Bai, eta kontatuko diegu entzulei askotan aritu garela hemen estudian jolasean probatzen, esaten dugu, jo, ba polita gelditzen da sintoniaren gainetik hitz egitea ere, ez da? Bueno, baina gaurkoz listo, eskerrik asko, Oli, zuk ere 20. ez aguantatzea gatik. Hori da. Eta orain baiane nahi duzunean eman titularrak. Bai, aurretik Oli eta Lara, eskermia zuei, eta bai zenbait kontu ditugu hemen. Asteko otsailerdi aldekoa da hau, baina maitasun kontuak zirela eta ez zirela gaur dakarkizu egu. EAeko translegea, aurrera pauso asko eta utxune bat, zioen ilaren 15ean Berrian argitaratutako albisteak. Adostasun handiz, EAeko 2012ko translegea bigarrenez aldatzea onartu baitu Eusko Legebiltzarrak. Zehazki, transexualak genero identitateagatik ez baztertzeari eta haien eskubideak aitortzeari buruzkoa da legea eta moldaketa EAJ-ak, EH Bilduk, PSEek eta Elkarrekin Podemos IUk babestu dute. Aipatuko dugu, bide batez, Ekain Lersundi gazteak bere buruaz beste egin zueneko 6. urteurrenean onartu zutela urratsa parlamentuan. Bai, eta horretarako ere parentesitxo bat eginen dugu, Ondarroako gazte bat zen Ekain Lersundi, gazte trans bat, eta burokraziaren aurka borrokan ari zela, hormonen ordezkapen terapiaren zain zehazki, bere buruaz beste egin zuen 2018an. Eta tira ipatuko dugula aprobetsatuta, hau ere badugu esatea, akaso. Ze haren historiari buruzko dokumental bat ikusgai da gaur egun, Ni Pequeño Gran Samurai du izena, eta zinegoak jaialdian estrenatu zuten, eta esanen nuke gaur egun primeranen ere badagoela, beraz, ba isaipamena eta gomendioa jakina. Nik irakurri izan diot Ekairen aitari, Ela Xarlesundiri, elkarrezketaren bat, eta esan izan du honelako esaldiren bat. Jakinen balu Ekaik zenbat laguntzen ari den orain, horrelako zerbait, eta bueno, ba, legearen moldaketa justu egun horretan txeon hartzea ere bada simbolikoa. Bai, eta barkatu honez, lehenago moztu dizute, bueno, esplikatzen ari zinena, baina moldaketa honek zer dakartze azki orduan, konteguzu. Ba, tira, hainbat eta hainbat moldaketa daude, eta horregatik argi esanen dut, adibide batzuk, baino ez dira, bai, baina batetik trans hitzaren erabilera orokortu egin du legeak, izenburutik hasita, pertsona transak genero identitateagatik ez baztertzeari eta haien eskubideak aitortzeari buruzko legea izanen da. Eta hori ez da tontakeria bat, aktivistek nabarmendu dutenez, ze diotenez, transexual eta transgenero hitzak hainbat pertsonarentzat patologizatzaileak dira, medikalizaziotik sortuak baitira, eta transkontzeptuak aldiz ez binarioak ere biltzen ditu barnean, intersexualak, travestiak eta zabalagoa da. Eta esan dakoa, garrantzi handiko aldaketa da, badakigu ze boterea duten hitzek eta trans eragiletako kideek ere hala adierazi dute. Dena dela nik irakurri eta aktivistei salatu dutela nola baitez, legearen moldaketa honetan ere ez direla aintzat hartzen persona ez bitarrak, ez? Berriz ere anzturan utzi dituztela moldaketa honen ondotik ere. Bai, hori da. Eta, bueno, besteak beste horrekin lotuta titulatu zuten Berrian modu horretara, aurrerapen asko eta utxune bat, zioen titularrak, eta hori badazulo handi bat, bai, eta salatu egin dute, jakina, aktivistek esan dute kontra esana iruditzen zaiela transkolektiboaren genero autodeterminatua gizon emakumera soilik mugatzea. Bai, badelako kontra esana, zanatzari gabe. Bai, dena den aipatutako hau ez da legeak dakarren guztia, adibidez beste moldaketa handietako bat osasun arloari loturikoa da, osasun arretari buruzkoa. Legeak aurreikusten du besteak beste transen arretarako osasun gida eguneratzea agintzea eta kolektiboekiko lankidetzan egin behar dela ere adieraztea. Zehazki testuak nabarmentzen du transen errealitatea ezinen dela patologia gisa tratatu ez zuzenean ez zeharka.
Eta bueno, horrez gain hezkuntza eta lan arloa, intersexualen egoera eta memoriaren berreskurapena ere jorratzen ditu legeak, besteak beste. Bueno, ba, ea orain horiek guztiak eta aipatu ez ditugunak, sakondugu genezako lako luzeago, baina aipatu ez ditugun horiek ere ez diren gelditzen paperean, ez da lege honen moldaketan edo erdibidean edo bazter batean, ez dakit. Baina, bueno, dena den beste titular batera salto egiteko, zen nik egia esan da, ekarri dut LGTBI komunitatera iloturiko beste bat, baina hau bai urrunxeagokoa. Baina, bueno, uste dut badela ekartzekoa. Ea. Ze Greziako parlamentuak sexu berekoen arteko ezkontzak legeztatu ditu, eta behitu, datu bat, ala, Greziako parlamentuaren legeztatze honekin, sexu berekoen arteko ezkontzak baimentzen dituen Europako 21. herrialdea da Grezia, eta herrialde kristau ortodoxen artean lehenbizikoa. Eta bueno, ongi dago aipatzea, bueno, 21. dela, ze batzutan, igual soltean aditzen baldin baditugu titularrak, ez dakit zeinek legeztatu du, ez dakit zeinek ez, igual behar dugu panorama orokorrago bat, ez da, eta bueno, bago 21. da, eta beraz, bueno, beste batzuk oraindik badira, talde horretan ez daudenak, ez? Eta datua tekarri dut, akaso, iruditzen zaidalako legeztatzea bezain importantea dela jakitea gizarte batek zen horretan onartzen duen zerbait, ez? Bai. Eta beraz ikusi du, ze albiste honetan sartua zegoen informazio hau, heteronik erketa zentroak egindako inkesta baten arabera, Grezian egindako inkesta baten arabera, biztanleen 146,2 daude sexu berekoak ezkontzaren alde, pentsatzen bat gelitzen den kanpo, 56 baldin badago alde, eta bueno, kopurua are txikiagoa da Greziako Sky Telebista kate pribatuak aste hon egindako inkestan, ez? Beste inkesta batek dio berriz, biztanleen 146 daudela alde, eta 47 kontra. Bueno, nik uste merezi duela kontraste egitea. Bai, garrantzitsua olako datuak ere kontuan izatea, ze oso albiste ona da, ez? Greziako hau, baina alakoetan garrantzitsua da kontrastatzea, ez da din izan dena, ba ez dakit. Bai, itegia edo. Bai, eta ez bakarrik ikusteko, bueno, berandu iritsi delako, hori biztan da, baina gainera berandu iritsita ere dena oro ez da aurre, ez esaten dizan zala. Eta honekin lotuta hain zuzen, erakusteko batzuetan ze esanekoak garen, kasu egin diogu Irati Zubiari, eta horrekoan artikulu batean esan zigunez, begiratu behar diogula gure etxe barrenera, gure etxeko adreiluak jarri digun horrengana, ba, hauk horixe egin dugu, alden neurrian, gaurko honetan, ba, hau kontatzeko. Senyora bertso eguna egin zuten joan den otsailaren 17, Sora Luzen, aurrez hiru aldiz antolatu izan dituzte senyora sariketak, baina hau zuten lehenbiziko eguna eta eraso homofoboak izan ziren bertan. Biharamunean kaleratutako oharrean esplikatu dutenez, bertso eguna antolatu zen espaziotik etxerako bidean jasan zituzten erasoak bi lagunek. Lasaian etxera bidean, mutilkuadria batekin gurutzatu eta oiuka hasi zitzaizkien haiek, ba hitzeziz, esan zieten hori bai Marika ile mozketa, hori luma, eta gero polla, hau da zakila, boierak, bueno, olakoak. Hemen, aipatuko nituzke, bikontu, besteak beste, beste asko ere komentatu genitzakelako, eta tono diferenteetan gainera, baina batetik, ze pena, ze amorru eta ze mina, alakoak gertatzea, edo non jakina, eta are gehiago non eta alako helburuak eta dinamikak dituen egun baten inguru marietan, ez? Jakin badakigu, senyora sariketetan, senyora egun hontan, kasontan, emakumeentzako eta genero disidenteentzako espazio seguru bat sortu nahi dela, ez da, eta sortzen dela, eta beraz, ba, bueno, alako batean ere, alakoak sufritu beharrak, ba, bueno, azen mina. Eta, baina bestalde, bueno, markatu, esan, moztu dizutan, Ez, esan behar nuen, horren harira, oso larria dela, injusto alako espazio seguru batean bueltan gertatzea alako eraso bat, baina aldi berean, tamalez nahiko ohikoa dela, ez? Olako espazioak sortzen direnean, bueno, olako urratsak egiten direnean feminismotik edo transfeminismotik olako ba erreakzioak sortzea. Bai, ustez, oso aurrerakoiak diren berdintzaik jaialdietan edo, ez? Giroetan ere gertatzen dira. Eta bai, ba. Bai, esan nahi hori erreakzio matxistak dela, eta bueno, bai. Tamalez zoituta gaudela. Bai. Eta esan behar nuen, batetik amorrua, pena eta mina sentitzen ditugula, ez da alakok ikustean, baina esango dut, kako txartean, baina puztu nahuela gauza batek hemen, eta da, oharrean bertan ere sumatu izan dudala, sumatzen dudala, ez bakarrik mina, ez bakarrik beldurra, hori ere aitortzen badute ere, beldurra sentitu zutela, aserrea ere sentitzen dutela, ez? Eta diote, ustut, itzezitz, oso aserre gaude, zioten biharamunean eman zuten ohar horretan. Eta, aitortzen dute, une horretan,
mutil hoiei ostia bana emateko edukitatuko gogoa ere, ez? Eta ba pozten hau horrek bai. Ze ematen du batzutan haserre gaudenean ere edo eraso egin ditugutenean ere, orduan ere errespetuz lasai eta ahotsa hitz egin behar dugula. Bai, orduan bueno, pozten hau, egia esan da. Bai. Batzuk kapaz dira, beste batzuk ez, baina pozten hau ze alakoak hitz ezitz. Esatea. Bai, ze igual eskatuko digute lasai haserretzeko horrengoan, ez? Eta bueno, horrek poztu nau eta beintzat ba aipatu nahi dut. Bai, edo nola ere berretsiko dugu holako espazio seguruak sortzen jarraitzearen garrantzia. Eta bueno, beste inoiz gogo zelduko diogu senyora sariketari, ez? Senyora egitasmoari oro har edo boio bertso saioei eta bertso saio feministei apuntatuta. Bai, bai gainera notizia hau ikusita gero izan nintzen begitu. Berriako Maien Etxoperenarekin ere kuskuseatzen bertsoa.eusen dauden bideo asko, boio bertso saioetakoak, alako beste sariketetakoak, ekarriko ditugu, nahi duzunean, bai. Hori da. Ba, bueno, gaurkoz gaia itxiko dugunez, eta bertsoa zari garela, aprobetsatuko dugu tartetxo hau bertxotan izteko, guk ez, ez zaientzuleiko meni gu bertxotan astea. Batez. Baina, justu aipatu dugu, erasotzaiei erantzun naia, aipatu zuzue ostiatu naia, edo, eta oroitu gara Maialen Lujanbiok bertsolari txapelketa nagusiko azken finalean botatako batez, eta ekarri dugu. Bai, igual lehenbizik bai, testu ingurua emanen dugu, gogoratuko zuen arentzat, gaia zera zen, irribarre konplize bat egin dio zuen elkarri. Eta hori nahi dituko duguna hirugarren bersoa da, baina aurreko bietan kontatzen zuen nolabait, ba, gizon bat sartzen dela, bueno, gizon fatxa bat dio, ez alako itxura, bueno, boteretsuarekin sartzen zela abandon metroan, eta, bueno, erasotzaile bat zen, eta nolabait lortzen dutela ura bagoitik botatzea. Bale, hori da, bueno, onaino kontatzen duena, bi berso ederretan, eta hemen dugu irugarren eta honekin itxiko dugu, beraz bai, adituko dugu Maialen Lujanbio. Behingoan alderantzira gertatu da gauza ara jende xeaeak indarra tipo sendoak ikara bizi espazioa zer den argi behar baita laga konplizea bagoiontan gu guztion begirada bestelakorik horrela pasatu ez dedin jada behinik egin izanak eman behar digu berriz bulkada zuta biok bereziki irria irrietara gure poltsa hortza dardunez pozpozik atera gara gure poltsa hortza dardunez pozpozik atera gara. Zuzenean iragarriko dugu. Talaia feministaren lehenbiziko txostenaz ariko gara datorren tarte honetan. Entzuleren batek jakinen du zertaz ari garen, beste batzuek akaso ez, baina edonola ere datozen minutuetan aleginduko gara ari buruzkoak argitzen eta hoien gainean hausnartzen. Eta behituan ez, saioaren hasieran aritu gara lotxaz eta lotxa eragin dezaketen egoeretzeta eta eskapatu zait ez dut esan, ez dut aipatu, nik normalean sentitzen dudan kontu bat edo hobeki esan da, egoera bat non nahiko ohikoa zaidan lotxa sentitzea, ez? Eta, jazuk, baina, bueno, batzuetan, zuri ez dizu lotxak galarazten gauzak galdetzea. Galdetzea, eh? Igual, pues, uste duzulako berez, jakina beharko zenukela. Bai. Mundu guztia dakiela, edo beldurrez edo, ba, nahiago isiluta ez galdetu, bai, askotan, ez? Bueno, bai, gertatu izan zaitu. Espero nuen egia esan da, ze ustuz nahiko ohikoa dela, ez? Galdetzeari beldurra izatea, bai. Askotan lotxaren gatik. Pentsatzen baietz. Eta horregatik, bueno, hau aipatzeko besterik gabezen nik, adibidez, orain gutxi arte ez nekien zer zen talaia. Talaia izan.
Bai, enekien zesan nahi zuen. Eta bueno, ba, enuen galdetu, igual lotxagatik, baina begiratu dut. Iztegian. Eta horri eskerik hasi, tarduan, pues, ya que bilatu dudan, ba, hemen motako dut, ezta. Hau da definizioa, hitzez hitz, euskaltzaindiaren arabera, talaia hitzarena. Eremu zabalak begiztatzeko erabiltzen den gaina, horretarako egiten den dorrea. Hori da talaia. Ba, egia san, horrekin agian, are hobeki uler daiteke talaia feministaren egitekoa hain zuzen. Bai, nik talaiaren definizioa irakurri, jakin ero talaia feminista zertan den, eta ikusi nuen antzekotasuna, eta bueno, ba, bai, horrela hobeki ulertzen dira gauzak. Mm-hmm. Ados, ba, ongi ekarria, uxue, izan ere Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurri eta urtero hausnarketa horiek plazaratzea du helburu talaia feminista egitasmoak. Euskal Herriko hainbat emakume feminista, subiranista eta independentistak osatzen dute, hain zuzen ere, Euskal Herri independente eta feminista bat lortzea helburu. Bai, eta 2022ko abenduan aurkeztu zuten egitasmoa jende aurrean, eta urtarrilaren ondarrean, aurtengo urtarrilaren ondarrean, aurkeztu zuten ondutako lehenbiziko dokumentua. Euskal Herrian 2023ak emandako aztertu ondoko diagnostiko moduko bat da, eta sei gai landu dituzte. Klima krisia, greba feminista orokorra, bizitzaren garestitzea, euskararen aurkako oldarraldia, indarkeria matxista, eta abaia, soineko arabiarra, debekatzea. Sei puntu, atalka, baina argi utzi dute elkarri lotuta dauden gaiak direla egiazki, hau da, gurutzatu egiten direla. Eta Berria FM-en egitasmo honetaz gehiago jakin eta diagnostiko horren ondorioak hobeki ezagutu nahi ditugunez, talaia feministako kideengan jo dugu eta talde sustatzaileko Ideia Zengotita Bengoa dugu gurekin. Kaixo, Ideia, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Mi eskertu hori, ona etortzeagatik Ideia. Ideia, zergatik sortu zenuten talaia feminista? Alegia, zerk bultzatu zintuzten askotariko emakume feminista eta independentistak batzera eta egitasmo hau sortzera? Zerbaiten falta sumatzen zenuten? Ba, hiru argudio emango dizkizut laburrean, batez ere dira beharra, momentua eta faltan den hori zuk esan bezala. Uh-huh. Beharrari dagokionez, ez da ezer berria esango dudan hau, baina bueno, feminismotik askotan errepikatu izan da, ez? Feminista garenok badugula alako egiteko bat, ikusten ez den hori biztaratu nahi izatea, ez? Edo izendatzea, izena duenak izena du, eta hori zen lehengo egitekoa, guk kolektiboan izendatu nahi genuen zer gertatzen ari zen, azken finean, kontzientzia bat hartzeko, ez, gure inguruan edo Euskal Herrian gertatzen ari dena betaurreko feministetatik ikusi alizateko. Baina ez bakarrik ikusi alizateko, eraldatzeko ere, eta hori momentuarekin lotzen dut, azkenean han eta hemen entzuten ari gara mordo bat aldaketa handien garaian bizi garela, ez, eta proposamen handiak aurkezten ikusten du jendea han eta hemen, eta bueno, galdera batzuk etortzen zaizkigu horren inguruan, noren neurrira egiten dira, ez, proposamen horiek edo azterketa horiek, norentzat, aurrera goaz edo atzera goazen zerren arabera baloratzen da, eta hor ba eraldatzeko edo inziditzeko, ez, hartu nahi genuen betaurreko moreetatik ere bai, nora joan nahi dugun azkenean, ez, horretan nahi dugu eragin nolabait, eta gero faltan ikusten genuen azken batez ere ba emakume zuk izendatutako, ez, emakume feminista independentistok eragile, ez, eta eremu askotan ari gara lanean eta nolabait ba hizketaldi bat pendiente genuela eta batuta indartsuago garela, beraz horretarako batu nahi genuen azkenean ba egoera aztertu, egoera begiratu eta proposamen batzuk egiteko. Eta egia esan, bi norabide edo zergaiti batzuetatik egin dugu, eta bata zen begiratu nahi genuen emakumeen bizipenetatik eta gertatzen ari zaigun edo zaien horretatik, eta horretarako hartu ditugu notiziak edo berriak aitzaki bezala, zentzu honean esan da, aitzaki hori. Gure ustez, ba, emakumeon bizitzetan kristalizatzen delako nolabait edo bertan erreproduzitzen delako sistema bera, eta alderantziz ere bai. Hau da, emakumeen bizitzetan duten inpaktuen arabera edo duen inpaktuaren arabera guretzan neurgailu
on bat da proposamen edo aldaketek zerreman duten edo nun dauden utxuneak ikusi ahal izateko. Orduan, nahi genuen notizien bitartez eta emakumeon bizitzetan duten eragilaren bitartez, ba, egora azterketa bat egin. Eta egia esan duela urte bat hasi ginen bide honetatik, luze eta sukalde lanean aritu izan gara, zuk esan bezala talde sustatzaileko kidea garenak, eta duela gutxi ba hori are emakume feminista eta independentista gehiagorekin partekatzeko aukera izan dugu. Uhum. Esan bezala notiziak aztertu, 2023ak eman duenari erreparatu, ez da, eta berriki aurkeztu zuen lehenbiziko txosten horretan, idoia alarma gorriak eta itsasargiak ikusi dituzue, ala bildu duzue, bai. Ezta? Analisia gozoa bai. Bezain gazia dela diozue, ezta? Bestela esan da, zein da dena dela irakurketa orokorra, ez? Orokorkeria litzateke, baina orokorrean laburki bada ere, zertatik du gehiago gozotik, gazitik, esan daiteke, ora laburrean, zertatik? Biak posible balin bada. Kontua da, alarmak eta itxasargiak horrela zehaztea erabaki genuen, ba, askotan azterketak egitenakoan edo linealtasunera jotzen delako edo aurre idatzia izango baliz bezala, eta guk momentu honetan azpimarratu nahi genuela, ez, bat, gauza batzuetan aurrera egiten dugu eta beste batzuetan atzera, eta konplexutasun horrek inguratzen gaituela, badaudela fonduko korronteak, ez, izendatu dezakeguna, baina baita ere fonduko korronte gero impactu, oza, gure egunerokotasunean daukaten impactu zehatza ere bai. Eta laburrean esango dizute, badaude alarmak, gure ustez, alarma handia direnak, ba, bizi baldintzen gogortzearekin zerikusia izango luketenak, eta hor, ba, gehiengo sozialentzat, baina baita bereziki emakumeentzat, azkenean, ez, bizitza baldintza gogortu egin dira, bai, krisiko sozialarekin zerikusia duten gauza guztiengatik, baita bizitzaren garestitzea, ez, ematen ari delako, ongizatearekin zerikusia daukaten zerbitzu eta euskarri asko privatizatzen ari direlako, eta azkenean etxeko koltsoia deitu dezakegun hori kargatzen ari delako zaintzarekin, eta horrekin batera ere ikusten ari gara, nola baiteko erreakzio kontserbadoreak ematen ari direla, baita gurean ere, baita malez, ez? Euskararekin ikusi dugu 2023ak zerreman eman duen epaiketetan eta abar, edo emakumeen gorputzaren gainean, oraindik ere erabakiak hartzen ari direla frantses estatuan abaiaren erabilerarekin, edo beldurraren erabilera bat badagoela hor. Eta itxasargiei dagokionez, ba, guztionen aurrean ere, ez feminismoak eta Euskal Herrian, ba, lurraldean errotutako alternatiba bat ez planteatzen ari dela, proposamenak egiten ari dela, mobilizazioak egiten ari dela, sistema bera zalantzan jartzen ari dela, eta bueno, horre azaroaren 30ra eta indarkeriaren inguruko erreakzioak ikusi ditugu batez ere. Idoia, alde negatiboei edo alarmei dagokienez, bueno, aipatu dituzu jada, gainetik bada ere, ongizatearen privatizazioa, eskuimuturraren eta haren agendaren normalizazioa, klima krisia, hoiek eta beste batzuk jaso dituzue, eta hartatzoiei begiratuta, zen urritan da kezkatzeko modukoa egoera? Bueno, guretzat alarma dagokionez, bueno, eta horretago ere igual itxasargi dagokionez ere, berdina esango nuke, baina bai, azpimarratu nahiko nuke batetik, tendentzia globaletaz ari garela hitz egiten, eta fondoko korronteak edo iraunkorrak diren tendentzia batzuk dira horra aipatzen direnak, alde horretatik uste dugu ez garela oasi batean bizitzen ari hemen Euskal Herrian ere, baina ez dela naturala ere bai azpimarratu nahi dugu. Hau da, ala antolatuta gaudelako edo dagoelako jendartea ematen direla tendentzia horiek, eta azken finean, ba, nola baiteko lehentasuna badelako aberastasuna gutxi batzuen eskuetan metatza batez ere. Eta fondoko korronteak izan da, ez, edo tendentzia globaletaz hitz egiten badugu ere, horrek Euskal Herrian badu alako itzulpen bat, edo, bueno, forma propio bat hartzen du. Eguraldia da, aitzaki hartu dugun lehenetariko bat, zuk esan bezala, ez, krisi ekosozialaren gaia hartu eta hor txakontzen joateko edo aletzen joateko,
gure ustez begirada kontua da, osea begirada eta antolaketa kontu bat, ez da hain simplea, baina bueno, lurra eta planeta ustiatu daitekeela pentsatzea edo ustiatu daitekenaren baliabide bezala ulertzea lurra bera eta ez gure bizitzeko, ez, eremu bezala, etxe bezala eta bere beharra ere badugula, horrek ekartzen du lurra bera negozio bezala ulertzea. Eta beraz, ba, krisi, ez, ekologiko baten parean aurkitzen gara. Hala ere, askotan klima larrialdi bezala ikusten dugu, eta guretzat ez da bakarrik klima, begirada mugatu beharrean edo isolatu beharrean ba, zabaldu nahi dugu eta begiratu nahi dugu urrutira. Egia da, ba, daudela datu mordo bat, ba, adibidez, 2022 izan da Euskal Herriko beroena jasan duguna, baina baita ere biodibertsitatea galtzen ari gara, 1,69 edo osasuntsu dagoen biodibertsitatea 1,17 besterik ez da gurean, edo Euskal Herrian jaten dugunaren eta behar dugun energiaren 1,10 bakarrik produzitzen dugu, baina horrek badauka gero inpaktu bat gure bizitzetan. Eta da, ba, energia kostu handia dela familia askorentzat Euskal Herrian, edo atzerapenak dituela energia kostuari aurre egiteko beraien egunerokotasunean. Eta horrek ekartzen du bizirauteko estrategia batzuk martxan jarri behar izatea. Eta hori gertatzen da ere, bizitzaren garestitzaren inguruan. Hau da, bizitzeko beharrezkoak ditugunak eskuratzeko ziurgabetasun gero eta handiagoa ditugu, eta oso oinarrizko gauzei buruz ari gara hitz egiten honetaz hitz egiten dugunea. Hau da, elikagaiak 125 garestitu dira azken urteetan, eta denon darabilgu bolo-bolo gure elkarrezketetan, baina etxe bizitza bera ere garestitu da, negozio bezala ulertzen delako etxe bizitza, energia bera ere esan dugun bezala garestitu da, eta horrek denak ekartzen duena da, gure bizitzak aurrera eramal izateko geroz eta zailtasun gehiago ditugula Euskal Herrian bizigarenok ere, honek nora garamatza bizirauteko estrategiak aurrera eramaten ditugu gure egunerokotasunean, eta jada erosi ezin baldin badugu eta publikoa privatizatzen ari baldin badira, horrek esan nahi du, etxeetara doala, horrek behar duen lana, behar duen karga, behar duen behar dituen orduak, eta bar, eta bar. Eta etxeetara diogunean, denodakigu, etxe barnean, ba, emakumeek hartzen dugula horren pisua. Eta gero egongo litzateke, ba, berriz ere ez da berria, baina urte luzeetan zehar emakumeen gorputzaren gain hartu dira erabakiak, ez, edo ezin izan ditugu gure gorputzaren gaineko erabakiak hartu, infantilizazioa eta abarreman da, eta 2023an berdina ikusi dugu, ba, baiaren debekuarekin frantsese estatutik etorri dena kasu honetan, eta Ipar Euskal Herriko emakumei eragiten diena. Kasu honetan ere, badauka bestelako agrabio bat, izango litzatekena, arabiarren eta musulmanen estigmatizazioa ekartzen duela. Edo, bueno, baita ere, osea, indarkeriaren aurrean, ba, 2023ak 5 izen propio izan ditu erail dituztenak, eta bar. Baina, hala ere, azpimarratu nahiko nuke, kasu honetan, gertaera negatiboi dagokionez, ba, tendentzia horietan guretzat eragin daiteke, guretzat aurretiaz esan bezala, ba, antolak ez da zerbait naturala, zerbait politikoa da, eta beraz hori da egin nahi duguna, hori politizatu, eta hori politizatu nahi dugu feminismoaren terminotan, eta gure mundu ikuskerarekin eta gure bizipenetatik, beraz hori ekarri nahi izan dugu, negatibotzat hartu ditzakegun gauza hauek aztertzerakoan ere. Politizatu beharra jakina bai nabarmendu duzu, eta politizatzeko alegina, bueno, ez da berria, jakina urteak urteetako bidea da hau, eta urteetako bide horri ere erreparatu diozue eta esan duzue argi atzera bezala aurrera ere egin dela hainbat kontutan, feminismoak eta harina erronkek hegemonia soziala dutela ondorioztatu duzue besteak beste, eta erresistentziak eta askotariko subjektuak antolatzeko gaitasuna erakutsi duela. Hori bada itsasargi bat. Bai, inondik ere. Eta, bueno, uste dugu hegemoniarena lehia potolo bat dela, eta gaur egun ematen ari den lehia potoloetako bat dela. Hau da, ez, gehiengoak nahi edo behar ditugu justuagoa den hori lortu alizateko, ez, eta hori lehia esparru da beti. Uste dugu feminismoa lehia hori ematen ari dela gaur egun, edo Euskal Herrian bintzat, ez, feministok lehia hori ematen ari gara.
Egia da, aurrera egin dugu eta azpimarratu nahiko nuke honetan ere ez dela SDZ-tik sortzen den zerbait edo berehalakoan sortzen den zerbait, ez badaude faktore batzuk eragin dutenak horretan. Osea, bata da Euskal Herriko mugimendu feministak trajektoria luze bat darama, ez? Eta behin zerbait egin zutelako gutxiengoa ziren horiek, osea, gure aurreko, ez? Belaunealdietako emakumeak erabaki zutelako, ez politikoa den hori lehiatzea gutxiengoa zirenean ere, horregaitik gaude gaur hemen, hori uste dugu ere bai. Eta asko egin delako barneko ronteetatik lan ere bai, adibide bat jartzearen hezkidetza programek urteak daramatzate behintzate autonomia erkidegoan, eta horren inpaktu bat ikusi daiteke gaur egun, eta horrek ere eragiten du. Bigarren aldagaia izango litzateke ere mundu mailako tendentzia bat ere badela feminismoa hegemonia leia horretan egon izana, eta uste dut gaur egune feminismoak badakarrela olako hortzimuga ezakit horizonte berri baten, ez, apustu bat egiten du, eta mugimendu bezala indartsu dago horretan. Eta hirugarrena izango litzateke, ba hori, ba gaur egun lehiatzen den horretatik ez badagoela proposamenik ere, eta horrek nolabait jendea vinkulatzea da gakar. Horrek bai feministoi ematen dizkigu erronka berriak, interesgarria direnak ere bai, eta atera dira, han eta hemen bai talaia unean edo urte luze honetan eztabaidatu dugunean, eta batetik da sistemak berak ere, ez, adibidez autonomiako kasuan ikusten ari garen bezala, zaintza komunitarioa izendatzen du, eta hori da Euskal Herriko mugimendu feministak zaintzaren krisiari ematen dion aterabidearen titular nagusietako bat, eta horren aurrean esaten dugu, nola irakurri dezakegu, lapurtua den zerbait, ala irabazi dugun zerbait da, ba, bueno, hor da dago, ez da bai da interesgarri bat egiteko, edo biak izan daitezke ere, edo beste batetik ere, ateratzen den etengabeko gauza bada, ba, politikoki zuzena denetik, igual eraldatzaia den zerbaitetara salto egin beharra ere, baldin eta ulertzen baldin badugu, politikoki zuzena dena konkistatutako zerbait dela, baina, bueno, edo zen kasutan ere, patriarkatuak dakigu berrasmatzen dela etengabe, eta hori ere eutxi beharko dugun zerbait da. Mugimendu feministaren azken urteetako ibilbideari lotuta, aipatu beharreko beste puntu garrantzitsu bat, txostenean jaso duzuena, iazko azaroaren 30ko greba feminista orokorra da. Historikotzat jo duzue, eta greba feministek lan ez ordaindua politizatu dutela azpimarratu duzue. Zer beste ondorio atera dituzue iazko grebatik? Bi nagusiak esango nituzke, batetik elkar harremanerako, ez, gaitasuna erakutsi duela grebaren testu ingurua mugimendu feministak, herri eztabaidak zabaldu ditu, ez, eta nolabaiteko artikulazio berrietarako aukerak zabaldu ditu finean, eta bigarrena izango litzateke erantzun eta inzidentzia gaitasun handia erakutsi duela. Lehenguari dagokionez, herri eztabaidak eta artikulazioari dagokionez, bueno, zaintzarena izan da, ez? Irekiden eztabaida goiti bera, eta hor begirada jarrita Euskal Herriko erregimenean, ba, azkenean ikusi dugu, ez, batetik familiarista dela, eta gure herrian oraindik orain familiek badaukatela familia nuklear ohiko eta zarina, ez badaukatela pisu handi bat zaintzak nola eta nork egiten duenaren inguruan, eta hor badago lan ez ordaindu bat, emakumeen bizkarre erortzen dena, horrek gero izan ditzakeen inpaktua, emakumeen bizitzetan, lan ordaindurako daukagun aukeretan, eta abar, eh? Beraz, batetik familiarista litzateke, eta bestetik izango litzateke liberala, edo, bueno, alako hitz potoloak erabili, baina, bueno, denok ulertu dezakegun bezala, ba, ongizate estatu batean bizi gara, eta beraz, zerbitzu batzuk, ez, badaude publikotik eskaintzen direnak, naiz eta azken urteetan mugimendu feminista grebaren ari da esan duen bezala privatizatzen ari direla, eta gero badago merkatua ere, eta badakigu kasu bietan ere zaintzak merkatura doazenean are modu prekarioagoan eramaten direla aurrera, eta beraz prekariagoan dauden emakumeek eramaten dituztela aurrera, eta horiek dira ba emakume arrazializatuak.
Eta hor, eztabaida bat lehertu da. Nola antolatu nahi ditugu Euskal Herrian zaintzak? Eta zaintza eskubide kolektiboa izateko, zer egiten dugu herri bezala edo jendarte bezala? Nola banatzen ditugu, zer den aitortu behar dena, zer de publikoa, zer da komunitarioa, ze adierazleren arabera ikusten dugu, nola zainduak izatea nahi dugu, edo bestelako galderak, edo inkluso bigarrenari dagokionez, erantzun eta intzidentzia gaitasunari dagokionez, nik uste dute denok ikusi dugula, ez? Greba bera berdefinitzeko gaitasuna erakutsi duela Euskal Herriko mugimendu feministak azken urteetan, eta azken hau izan da nolabait loratzeko momentua, ez? Greba nola ulertu den orain arte, eta greba bera politizatu dugu eta beste forma batzuk eman dizkiogu, eta izan duen inpaktuagatik ere, esango nuke. Bildu dituzu ez da, konta ala ezin hausnarketan, galderak ere bain jakina aipatu dituzu. Dena dela, aurrerantzean eginen denaren inguruan, Idoia, urtero alako irakurketa bat egiteko asmoa agertu duzu, pentsatzekoa da mota honetako proiektu zabal batean bidean ikasi joanen dela. Zuek bidea hasi berri duzuela aintzat hartuta, ze helburu edo erronka ezarri dituzue aurrera begira, ikusia dugu tensioa mantentzea ere badela helburuetako bat, ezta? Hemendik aurrera, beraz erronka zein? Bai, hori da. Lehenengoarekin bagenuen erronka bat, eta da, begirada eraikitzen gaudena derena, hau da, prozesu bat hausnartzeko, galderak egiteko, izendatzeko, begiratzen ikasi behar dugula ere, eta begiratzen ikaste hori zabaldu nahi genuen jendartera ere, ariketa bezala. Gero ikusten genuen ere, edo ondorioztatu dugu ere, prozesu konplexua dela Euskal Herrira hau ekartzerakoan, zeren egoera ezberdinak aintzat hartu behar dira Euskal Herrikoak, hiru eremu administratiboetan zatituta gaude, eta horrek errealitatea irakurtzerakoan konplexutasun asko ekartzen dizkigu. Hala ere, gu Euskal Herriko egoera azterketa bat egin nahi dugu, eta herri honetan intzigitu nahi dugunez, horretan indarra egiteko gaude, eta zentzu batean ere gure asmoa bada nolabaiteko irakurketa batzuk kanporatzea eta hoiek partekatzea, baina ez dagokigu guri osoki bide horriei, ez, edo proposamenak osoki marraztea, horretarako badakigu bestelako eragileak eta esparruak daudela. Beraz, guke irakurketak emakumeekin partekatu, kolektibizatu, orain jasotze ariketa batean gaude, eta beraz, dosier definitiboa idazteko momentuan gaude, eta hori egin ustean, eragile horiek interpelatzea dagokigu, horietara joan, egindakoa sozializatu, eta momentu berean ere, aurrengo urtekoarekin kasikasteko momentua helduko zaigu, beraz. Argi galditu zaigu, aintzat hartzeko modukoa dela Atalaia feminista egitasmoa eta haren hausnarketa eta analisi guztiak eta izaten jarraituko duela. Idoia zengotita bengoa, Atalaia feministako kidea, mi esker gurekin izateagatik eta gure galderei erantzuteagatik. Eskerrik asko zuei bozgora gaiu lana emateagatik. Eskerrik asko, Idoia, oso ongi segi. Eskerrik asko. Aio. Aio. Irteerei talaia feminista batetik begiratu ahal izateko. Egin berria laguna. Lehen esan bezala, Berria FM-ren bigarren aroaren 20. saioa izan da hau, beraz, zenbaki borobila hori bete izanak eragindako ilusio honekin, esker mila entzule. Bai, eskerrik asko beste aldean izateagatik, zuen gabe ezin baita, eta behitu gomendi bat, izan adi, sorpresatxo bat dugulako egunotan Berria FM-en, bitartean Berria egunkariaren webunean eta gainerako audio plataformetan dituzu entzungai, orain arteko guztiak, besarkada handi bat, eta ongi segi. Besarkada estu eta handi bat, eta aio.